Legazpiraino etorri gera, Googletik, helburu zehaz batekin. Azoka teknologikoa martxan jarri dugu Legazpin, eta gure asmoa da eskolan lantzen ditugun zenbat teknologiaren berri ematea. Azoka teknologikora 3 impresora ekarri dute Automakerrekok eta Prusa i3 impresora bat guk eskolan montatu duguna. Hortaz gain, eskaner bat ekarri dugu eta ortoprotesika arloko kaskamen landutako molde batzuk daude, tronko bat ekarri dugu, izkar bat ekarri dugu, plantillak presatuta ekarri ditugu eta gero neurrira indako ortesi bat hanka ekino bat entzako. Orduan hemen eskutan ditudanak, alde batetik radio kontrol edo irrati kontroleko Formula 1ko kotxe bat, karkasa guztia eta txasisa eta 3 dimentsiotako impresoratan egina dago, gero elektronika komertziala dauka eta irrati kontrolezko mando baten bitartez kontrolatzen da. Eta beste eskuan daukat, baita 3 dimentsiotako impresoratan eraikitako dron bat. Orduan, kotxean antzera, gorputzeko edo karkasako pieza gehientsuenak 3 dimentsiotako eskolako 3 dimentsiotako impresoratan eginak daude. Eta gero motorrak, helizeak eta elektronika erositakoa da, montatu, bateria jarri eta egan egiteko prest gelditzen da. Eta bestalde, batxilergoko ikasleekin egin ditugu beste adibide batzuk ere ekarri ditugu, alde batetik Androideko joku batzuk, Android mugikorretan erabiltzen dien aplikazio modukoak, jokuak. Bestalde robot txiki batzuk ere egin ditugu, gorputza 3 dimentsiotako impresoratan imprimatuta, eta robot horien kontrola Arduino plaka elektroniko batekin egiten da. Eta robot horiek gai dira lerro beltz bat jarraitzeko, zirkuito bat marraztuta, lerro hori edo zirkuito hori jarraitzeko gai dira. Eta azkenik ekarri ditugu baita esku zibernetiko batzuk, plastikozko esku batzuk dira, protesi antzekoak, eta behaien kontrola elektronikoki egiten dugu, motore batzuk eta Arduino plaka bat erabili. Bai, guk ekarri dugu mekanizatu gunea, azken batean eskolan egiten dien hainbat proiektu, kanpotik ikusteko, orduan ekarri ditugu konpresore bat, azkenen airea konprematzen digun elementu bat, eskolan egindako piezekin, ekarri dugu motoren pneumatiko bat baita, ekarri ditugu plantillak eta hainbat elementu horton erabili daitezkenak, eta gero gitarra bat, guain dela urte bete, ikasle batzu zikloabuko eta gero, asmoa zeukaten, zeo zer desberdina egiteko, eta beraiek azkenen diseinua egin eta gitarra aldau zuten. Tenemos por una parte un circuito neumático con un bloque de electroválvulas que controlamos 5 cilindros. ¿Cómo controlamos este bloque de electroválvulas? Pues mediante un autómata que hemos metido un programa en un ordenador y lo que hace es ejecutar una secuencia y entonces van saliendo y entrando los diferentes cilindros para producir una melodía. Podemos controlarlo tanto por una pantalla táctil o por el ordenador. Y tenemos metidas, por ejemplo, 5 melodías y podemos ir eligiendo una u otra. Y luego también tenemos otro modo de manual donde tú puedes ir ejecutando la melodía que quieras. Bueno, aurten Legazpin berriztagarrien gunean gure makina izan da borroka lasterketa bat, non motorrak eragiten dira bizikletak sortutako energiaren bidez. Eta gero baita ere badauzkagu hainbat gailu, energia fotovoltaikoa eta eolikoa nola sortzen den erakusteko. Alorren ekarri dugu hemen kotxe baten muturra,
aurrak eta pixkat montatzen eta desmontatzen ibiltzeko. Gauza erresa, baina, bueno, behintzet errealitatea da intzoze, kaleratzeko eta aurrak eta montatu eta desmontatzeko. Hortaz aparte, ekarri dugu goitibera bat, pixkat jolasten ibiltzeko, hor zehar dabil. Legazpiko udalari opari bat egin diogula, gure eskertza adierazteko, eta egin diogu 3 den armarien replika bat. Herriko armarien replika bat egin diogu, eta Kolobik alkateari neuk eman diot oroigarri bezala.